Juan Carlos Egilorrek, hautsi da Anforadiskoari irudia eman zion artistak, tira komiko bat argitaratu zuen 1982an, Anti-esploradorearena. Lehenengo laukilan mutiko bat azaltzen da maleta bat alboan duela. Mutikua abrigo batekin eta kapela batekin jantzita dago. Egilorren beraren alter egoa da, alaxe ikusten baitzuen beak, be irudia marrazkietan. Ezin da hemen burutu, dio mutikuak, herri hau kakaba da. Badakit ze egingo dudan, jarraitzen du bigarren laukilan, alde egingo dut, Mexikora joango naiz. Urrengo laukilan, zalantza aurpegia dauka. Ez, Mexikora ez. Seguru Mexiko ere kakaba dela. Badakit, Suediara joango naiz. Eta segituan berriro zalantza, Suediara ez. Seguru Suedia ere kakaba dela. Laukiz lauki mutikoak beste aukera batzuk aztertzen ditu, Estatu Batuak, Alemania, Japonia, baina ezin du haietara jo kaka bat izango diadanak. Mutikoari burua pizten zaio, idea bat dauka. Badaki zer egingo dudan dio. Maletaren barruan sartuko naiz eta hortxe geldituko. Eta hain zuzen ere, mutikua maletan sartu eta han itxita gelditzen da. Halako batian, oihu bat ernetzen da maleta barrutik, ni ere kakaban naiz. Egilorri Bilbora, San Juan Sagarrak ekartze zizkio norbatek bere jaioterritik, segurazko nik. Berari ikaragarri gustatzen zitzaizkion, txoratzen. Halako batian, sagar multzo baten marrazkia argitaratu zuen, haren titulua Manzanitas de Asteasu. Eta alaxe ziren, Asteasuko San Juan Sagarrak, zehazka kanta bat merezi izan zuen, arbola batenak.